Naiz irratian, bigarren kafa. Arratsaldeon, irratiak magia duela esan genizuen atzo, nolabait esaten bukatzeko magoen mundu eguna zela, baina irratia egiten dugunontzat ia egunerokoak du magia. Gaur ozen irakurtzeko munduko eguna, eta niri hori ere magikoa iruditzen zai guztiz. Irakurtzea benetako plazera da adimena eta arima elikatzeko, are gehiago ozen irakurtzen bada. Otsailaren lehen asteazkenean ozen irakurtzeko munduko eguna ospatzen da, ozenki irakurtzearen garrantzia azpimarratzeko. Alfabetatzea giza eskubide gisa ikusarazteko eta irakurketa komunitate eta taldeen sorrera sustatzeko. Badakit zein den kantu ontarako abesti egokia. Liburu ala kafea, fijo. Kitu bateko pieza. Bingo, uste. Elkartzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izanez. Behar izanak ase beharrez. Munduko egun hau Lit World nazioarteko erakundearen ekimenez sortu zen 2010ean. Irakurtzeko ohitura sustatzeko asmoz. Irakurleen, idazleen eta narratzaileen arteko loturak sortzen eta ezagutzak eskuratzen lagunduz. Halaber, efemeride honen ospakizunarekin, alfabetatzearen aldeko babesa erakusten da, oinarrizko giza eskubide gisa. Liburu hartu eskutan. Ezpairik gabe giza eskubidea behar du izan, baina guretzat ozen irakurtzea bada eskubide eta privilegio. Eta horren kontziente gauza bat proposatu nahi dizuet gaurko sarrerarako. Norberak gustuko duen irakurketa bat egitea. Eta hori kantu batekin lotzea. Erresa, neri behintzat jarri ostondu sakonpoza, Katamaloren abestia, eta gainera badakit zer irakurriko dudan. Hain zuzen ere, Martxel Mariskalen azken zakatzak poesia liburuko zatitxo bat. Ostondu sakon poza, bila da biltza diotenez, mila polizia inguru, mozorrotu trapuzarrez, ostantzian seguru, minez behar duteko. Bufalo zaurituak, plastikozko baloi zulatuak, lumak, adarrak, erroak, arrainak eta katuak tripaz gora. Negu gordinean. Ez nau inguratzen beste ezerk. Nire mugaren gainean makillaz marrazten dut zirkuloa. Bertan, geldiri geratzen naiz luzaro, marlasken esperoan. Une horretan, otutzen zait, azken finean, ez ote naizen beste norbaiten hartzmarka. Idoia? Nik abenturaren obsesioan eskatuko dizut. Benetan? Baiz, Andrea Abreuren Panza de burro eleberrian aipatzen dute eta pasarte bat irakurriko dut. Guazen ba? Lo amas porque no da la talla, no sabe complacerte como lo haría yo. Mizpiren ur itsaskorra esku bateko azetatik miazkatzen ari nintzen bitartean, beste eskuarekin isorarena eutsi nuen. Gustura emango niokeen eskua, baina besoa ustera bakarrik heldu nintzen. Niri buruari errepikatu nion ez ginela elkar ukitzen zuten eta elkarri maite zaitut esaten zioten lagunaiek bezalakoak. Isoraren besoan jarritako eskuak erre egiten zidan. Aurrera jarraitu genuen eta kulturetxe parean jada askatua nuen. Mutilak ez ziren jada porroak erretzen ari, ez zegoen inor errepidean. Ilun zegoen, zerua kobazuloa zen. Isorak aparkatutako autoen ilara baten atzetik ibiltzen jarraitu zuen, Antonioren tabernan ardoz asetzen ari zirenen autoak ziren. Jarraitu egin nion, bere parera iristean, berak heldu ninduen ni besotik indarrez, amildegi batetik erortzeko beldur izango balitz bezala. Autozuri baten atzerako ispilu batean gure gorputz batuak ikusi nituen, bere esku azpia eta nire besoko azala elkarrekin. Oso gutxi iraun zuen. Txelak mostradoretik burua atera zuenerako askatu ninduen. El celular llamaba y tú no
Inigo, zuk gu lanean jarri gaituzu, baina zure aukera zer? Banoa. Tira, gure laborategiko liburuetatik tiraka Anari Alberdiren Gari eta Goroldiozko, Durangoko azokan elkarrezkitatu genuen Anari, eta hortarako honako kantua, Asnoitez de Radio Lisboa itoitzen kantua da, baina inaute Elorrita eta Kabestrien zenbelen bertsio aukeratu dut. Harrizko uina, plastikozko mendeo, infinitora naraman. Gutxinaka ari zitzaion eguzkia goizari gain hartzen. Bide kontran, azken aldian urre berdea deitzen dioten kolore bereko piper saila maigabea. Soroa estaltzen zuten plastiko beltzen zulotxoen artetik banaka azten zen, plastikozko poltxe arraldoi batetik edaten zuten plastikozko tutuen bidez ureztaturiko ekoizpen hidroponiko ekologikoen. Eta hantxe zebiltzan, piper biltzen, begi kolpe batera, 3 kontinenteetako soldatapeko besakariak. Jaio zituen munduaren bestaldetik, lurrari helduta eta tiraka makurtuta. Ezurretako mina eta depresio omen dira etorkinek garatzen dituzten oinazeetan ohikoenak. Ezurretako mina entzun eta konparazio ikusten nuen, ernaldutako lurretik erauzitako zuaitzen minaren pareko oinazea. Baina berez ez da bat ere poetikoa. Ezurretako mina dute lan fisiko behartu eta gogorrenak egiten dituztelako. Depresioarena ezin literarioagoa hau ere, Ulisesen sindromea ditzen zaio, etorkinen tristura hitzaren ostean, biziden arrozte, porrot, bakardade edota terroreari. Aurreko biez gain, beste gaiz bat ere aipatzen da, saturnismoa. Hain zen hitz iradokitzailea, esanaiaren arruntasunak dezepzionatu egin ninduenez, ez dut idatziko. Egia esan horrela pasagen ez dake errelebotan programa osoa, bikote, baina tira, otsaiaren batak gauza gehiagotarako ere emango du, ezta? Irakurretan zun daitekeen gizon bat jaio zen gaurko egunez, Erramun Martikorena. Baigorrin jaiotzen 1953an, artzain eta musikari Baxen Afarra. Larogei urte borobil bete ditu gaur beraz, zorionak ere bigarren kafetik. Erramun, ahots soiaz gainera akapela egin zituen hainbat lan, eta gerora gitarra doinuek lagunduta ere aritu zen. Michel Dukau edo Mikel Marquezek, kin besteak beste. Ipar Euskal Herriko bertsolari dien begirunea nabarmena da. Haien hitzak maiz musikatu ditu. 2004ko irailean, abeslariak jendaurrean kantatzeari utziko ziola iragarri zuen. Azken kontzertua Bartzelonan eman zuen urte horretako azaroaren 11an. Hauek ziren erretiro hartzeko eman zituen arrazoiak. Emeki hartu dut, duda batzuk pasaeta. Batetik pentsatu dut, orain urtean dana bat badudala kantuari emanik. Badut hor satisfamendu bat, bide bat eraman izana dela. Eta betea gelditzen naiz. Nekeare hor da, orain ez dut gauez ibilia horrela hain errazki errekuperatzen. Eta bertzetik familiatu ere egin naiz. Andrea eta semea ditut. Beraz, usteko deliberoa hartu dut. Kantari handi eta maitatuari merezi zuen agurra prestatu zioten lagunek. 2005ko apirilaren 25ean izan zen, Baigorriko Donestebe elizan. 1000 lagun sartu ziren barnera, eta kanpoan geratutakoek han jarritako pantailetan ikusi ahal izan zuten omenaldia. Martikorenak lagun eta bide lagun asko izan zituen ondoan egun horretan. Joseba Tapia, Michel Duko, Niko Etxart, Anje Dualde, Iker Goenaga, Maialen Errota bere Eneko Labiri, Pantxoa eta Peio, Mikel Marquez. Zurekin mintzo direla dio. Hala ere, horren ostean, hainbat emanaldi berezitan itzuli da berriro holtza gainera Erramun Martikorena. Esate baterako 2007ko ekainean, Ostibarren ikastola eta instituto bat eraikitzen laguntzeko, edota laguntzeko barkatu Barainaingo auditoriumean egintzen kontzertuan, edota 2008ko urrian, Urepelen Salvadorren egunean. Azken urtetako ezagunena entzuten ari garen hau, Peio Reparazekin egindako azken kolaborazioa, Zetak eta Erramun elkarrekin entzun ditugu, maiz itzulera kantuan. Zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Eta gorko saioan ere kantu gari izango ditugu izan ere, Sara Zurza dator gaur, eta bere diskoak
berak suposatzen du ez dakit itzulera bat, hasiera bat, baina bueno, dena delakoa. Hemen berriro bere lehen lan luzearen inguruan ariko gara, Donostiarrarekin. Eta Argentina irungurura ere joango gara, Marcos Tedinekin aritzeko. Arekin ezagutuko dugu Roberto Goyenetxe tango abeslariari buruz gehiago, eta Gartxotun Sainek doinutetik haratago podcasta prestatu du. Amaia Linares izango da gaurko gonbidatua. Bai, eta gainera, hor Victoria Eugenia lan egiten duen antzokiaren nola esaten da, hall-ean egin genuen elkarrizketa, seke aste honetan ere leku berezia eta guk, ez dakite, ozen irakurtzen jarraitu barko du gidoia, ez da? Hala da, bai. Ozen eta bixi, gaur galgo txakurren mundu eguna dela. Hori ere baldeu. Aizue, bagoaz, atxedenik gabe gaurko astera. Otsaiak bat du gaur eta asteazkena da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Konplexioak aspaldi galdu zituen eta lotxaren lotxaz eta gure kiko gorrotoaz, baina dantzatzen jarraitzen du asteazkenero. Gartxotun Sain Letona, Arratsaldeon. Arratsaldeon, ez maite zaituztet, ez zaituztet gorrotola seinu. Dantzan egin nahi ez dakit gorrototik, amodiotik edo nondik, baina tinko mantentzen da bere posizioan. Bere izakeraren partere badelako tinko mantentze hori. Idoia Davila Oskodun, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Egunen batean dantza egingo duzu? Ez dut uste. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide. Kontatu behar izegu gor bigarren kafeak 522 dula, naiz eta atzo 521 izan zuen. Zergatik, 518 bi bider izan genuelako. Eta tira, festa aritmetiko balde batera utzita, arratsaldeak 4 eta 16 minutu ditu, otsaiak 1, gu hemen 3, Sara Zurzare prest daukagu dagoeneko, naiz eta oraindik asko falta den, 4 eta 2 bisitari bereziere gaurkoan publiko moduan hemen bigarren kafean ditugunak, 6, zati 3, 2, direla zuekin igaroko ditugun 2 orduek. Ondo Gartxot. Bai, matematikatan eskaxa nintza, baino aherkin dezu. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri bigarren kafean zarete. Naiz irratien. Olako goxoa abiatuko dugu horkoa, bai? Joe. Jonathan Royren Keeping Me Alive-en bertsio akustiko hau. Oso kantu beltza. Bai, nahi, hola, zentzu honen, baina siesta iteko gogoa. Bai, pixkanaka asko erlajatu, nau? Pixkanaka altxako gaitu, ez zaite kezkatu. Bueno, gorkak ze dio, hemen kaixo, bai gorri nere Eliza dago, bai, zurabizenarekin bat egiten du, noski. Nire gaurko maite duta da, atzo irakurre taldea jo nintzala, ze plazerra anariren liburu aztertzen benetan gorka. Gari eta goroldiozko? Kasualitatea, enekin hori. Marcos berriz, el Playboy. Bueno, enekin nik Marcos Tedin hori buru gure Playboya zenik, baina hemendik diote Iñigo jersei hori 101 dalmatas, bai. Norbaitek esan dit inoiz tripofobiko xamarra dela, baina kontatu barri zuet gauza bat, nik gaur beste jertxe bat neuken. Bai, beste jertxe bat nuen jantzita. Baina motz xamarra zen. Eta konturatu nahiz pianoan eserita, galtza eta jertxearen arteko tarte hori agerian geratzen zela. Eta bezalde kontatu behar dizuet, gaurko gure gonbidatuak behartu nahuela berarekin pianoa jotzera, eta orduan etxera joan naiz jertxe zaldatzera. Eta 101 dalmatas tokatu da, gorka. Hau da historia. Mesedez, dantza egin idoia, hau pasara zurza. Bueno, tira. I'm finally taking over, complicate, I don't appreciate, oh Lord, but I ain't going
Hobeto da kantua ez da Gartxot? Bai. Ez dakit, ehartu da, pixkanaka. Ehartu da. Aizue, maite duten tarteari egin bardiu toki, Gartxot, zein da zure maite dut? Gaur oso argi daukat eta humiltasun handienetik, baino maite dut arrazoia daukazunean. Daukazunean ez, daukadanean. Daukadanean, bai. Zuk daukazunean. Bai, noski. Egin ezagun hau pixkat egozentrikoagoa. Gartxotun sainek maite du, Gartxotun sainek arrazoia duenean. Bai, eta batez ere urte asko pasatzen direnean hortaz ohartu arte. Esplikatuko naiz. Bazen gu txikitan edo nik behintzat euskeraz asko ikusten duen telesail bat, Parker Lewisek ez du sekula galtzen. Historikoa izan zenetzako naiz eta etzen oso luzaroan etzen asko luzatu zen telesail bat izan, ez dakit 3 denboraldi edo ez ote dituen, baina eten behu gotatzen zuen, nik asko kontsumitu nuen, bla bla bla. Eta urte asko pasa ziren, eta nik Santo Tomas Lizeoan ikasitakoa naiz, eta gogoratzen nuen tipo hori aktorea egun batean gure eskolan egon zela. Baina bazen horrelako oroitzapen abstrakto bat. Eta jende askori kontatzen dion gainera, nire generazioko askok ikusi baituten. Paizea, nola jungo, zesatezu... Aktorea Corin Nemec da? Hori da, Corin Nemec. Eta baneukan horrelako oroitzapen bat, baina ja dudan jarrita ezoten un igual amestu, edo... Eta gaur, lagun batek, Maitanek hain zuzen ere, bialdu ditor Gaizka Izagirre, Gaztezuloko lagun barra frikiak, lizeoko ikasla izan zala, berak ere bazuen oroitzapen hori, eta badakizu nik ez dakat Twitterrik, baina hemen ja jendeak zuzenean galdetzen dio jendeari, eta galdetu diote Twitterretik, eta erantzun du, baietz, besteak beste, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan egin zuela alako eskolako bidai bat, pilpilean zegoen telesail hori, ez dakit posterrak firmatzeko tala, eta Santo Tomas Lizeoan egon zen, eta nire oroitzapena, hau da, nik arrazoian eukan, eta jende asko kritikatu ez, baina esan dit, gaztatik junda zauden, nola izango da? Pum! Gaur enteratu naiz, eta horregatik maite dut gaurko egunean arrazoia eukitzea Parker Lewisen inguruan. Parker Lewisek ez du sekula galtzen, hori zen telesain zen, eta Gartxotek ere ez. Bum! Idoia da bilauzkudun, zin da zure maite duta? Nik maite dut, HBO-k induna The Last of Usen 3. atalarekin. Jo, naiz iritsi, baino laizter iritsiko naiz. Beraz, spoilerrik ez egin, Ez, orokorrean, lehenengo 2 ataletan oso zorrotz jarraitu dute bideojokoan pasatzen dena, baina 3. honetan aprobetxatu dute pixka bat gehiago sakontzeko beste 2 pertsonaien bizitzetan. Eta, gaina da bikote homosexual bat, eta oso duina da ematen dieten historia horiz, jokoan guztiz desberdina da, eta, batzuetan egokitzapen onak egiteko, pixka bat desbideratu behar da material original horretik, eta hori baita egiten du, egokitzapen on bat. Gaur Sarazuza ator da kantu guztiak flowakin. Oda, flow vintage, The Brecker Brothers, ojo. Nik ez dut nire maite duta pentsatu, baina zerbait kontatuko dizuet. Maite dut, denboran aldatzen ez diren adiskidetasun horiek, urte askoren bueltan hor mantentzen direnak, eta duela gutxi lagun batekin geratu nintzen afaltzeko, igual 3-4 urte eta gero, ez da egitu zen denbora pasatzen, eta sentsazio hori denbora ez dala pasa, eta denbora luzean egon gabe ere dena ondo, da egoten zarenean ere dena ondo. Eta nahi zuen, bigarren kafea zuzenan ikusi, etorri hona, eta animatu zaizkigu, así que, maite ditut horrelako adiskidetasun horiek, kompromiso handiri gabekoak, 3 urtetan liatuta zabiltzala, 3 urtetan liatu zabiltza, baina, tarte bat hartzen duzu batean, da pum. Alakoak beharko lukete ez, harreman guztiak, ez dugu psikologia klase baten sakonduko. Edo nahi ba ez du, Ez, baina posten naiz. Egia esan laguntasunak irauten dutenean horrela osasuntxu gauza esanguratsu eta edarra da bai. Egia esan normalean gure entrevista akustikoaren protagonista etortzen da pixka beranduago, soinu proba egiten dugu eta gero aurkezten dizuegu, baina ez da nola esan,
ez dut esango etxekoa denik, baino etxiontako askok oso etxekotzat daukagunez. Sara Zurza, arratsaldeon, hurbildu mikrora. Arratsaldeon, ez de trena galdu ez. Hori da nire bigarren maite dut, Sara Zurzak ez duela trena galdu. Ez du galdu. Gaur ez, eta naiz bateriari gabe galditu. Ia. Ia, baina... Gure kargadoreak balio dizu? Ondo ari zara, ez da? Bai, eta aurkitu zaituztet, ze ondo. Ia behatz bat hautsi diot Sara Zurzari, hemendik jaurti dioanean kargadorea. Ez da egin, erruan nerea dan edo berea ez duelako ondo jaso, baina ondo zaude? Ondo nago. Gitarra jotzeko moduan? Bai, Vale. hori uste dut. Nik pianoa besti bakarrean joko dute. Vale, bakarrik. Aizu, hola, pin-pam-pun zein da zure maite duta? Ez dizugu abixatu aldetuko nizula, baina zen maite du Sara Zurzek? Hola, sorpresan harrapatu nazu, Lasai, Breaker Brothersak entzun. Bestelanik badaukat komodin bat, Sara? Baina ez du alio. Bota komodina. Ziurrenik Sarak maite du nik zordio dan kubata. Izan ere larun batean parrandan aurkitu ginen, eta ez dakite disko berria aurkeztearen emozioz, baina... Bueno, biak ginen emozionatuta, ez? Nago hemen mozkorra ginela eta ezer esaten, baina Sarak fede honez kubata bat atea zian larumatan eta zor dizut ziurrenik, gogoraraziko dizut hemendik aste batzutara aurkitzen ganean eta hor maiteko dezu, nik ez dut maite. Zor hori, baina... Zer maiteko duen, nire karterak. Oida. Bai. Musikak ez zaitu aberasten zu ere? Zu ere ez zaitu aberasten musikak, Ez, Bueno, momentuz ez. egin genezake musikari txiroen kluba, horrelako zerbait? Ni presidente. Bai, ni presidente. Ez, baina, beira, maite du bat izan daiteke hori denoi pasatzen zaigu, ez dirua izan edo, ez lauxo, xauki edo bi. Baina batzutan izaten dira horrelako bulkadak ondoan, eta hombre, eta lehengo tragua norbaitek bere gain hartzen dunean, ez? Nik maite dute bultzada hori. Ez dut maite lehengo kasuan bezala, jendeak kubatak eskatzen dituenean, ez? Eta zenbaki handiago dena. Baina, bueno, izu. Lehen hori bakarrik gertatzen zen, zera, poltsikoan Patrikan dirua zen eramanean. Batean diru batea kajerotik, ez dakit, 60 euro, eta atatze zinean mundutik, gaur oso baino gateko ditu tragoak, baina normalean ez zen beti gertatzen. Bestela ibiltzen zinen zure 10 eurokin, garai batean 10 eurokin biku bat, hori ere ez. Baina garai batean, edo laukalimotxo, edo, bueno, kalkulak ateratzen. Baina hain kutxapeitazeak... Orain, mugikorrean daukazu bisa txartela sartuta. Ezin da eskapau. Gora etortzeko joera balin badaukazu, eozin egun tontotan, zapla. Eta badaukagu joera hori gainera. Oso zorionez esango nuke. Bai, badaukagu. Baina, kutxapei eta olakoek bizuntazeak indute onura bai, baina ekarri dituzte ere. Hoi da bestea. Eske gonbiatu nahi dut patuzuk da bizu maite izut. Baina, egin bar dizutenean jajuni naiz. Ere hori ere izatea, ez? Hori izaten da, Bizumaren inguruan ere beste programa oso bat egiteko moduan. Zertzeate, bizumar reklamatzen duen horietakoa? Ez. Zeitxusia, ez? Hori gaina aplikaziotik egin dezakezu. Dirua eskatu. Gitar bizum. Nik hori zaten egin. Esko eskalduna gea. Pentsa. Alderdi hona da, ematen duela. Trago bat patzeko diskutitu dezaken espezie bakarra gara. Esan behar nuen, badago alderdi kreatibo moduko bat horrelako zeatan, ematen dizula hor asunto edo idazteko zer dan, ez? Eta hor, izaten dira ere imaginazioak hartzen du batzutan. Hau da, esan ere, kubata bat edo zor, edo kompran zurezea, edo pixua edo dena dako, baino jartzeak azu, ez dakit, Inigo Asension dalmata jertxia. Hola jartzia badakazu. Bai, edo gramo bat. Bai, hola. Eta gero banketxeti deitzen dizue, hau kontuz, explosibos, eta banku deitzen dizue, klaro, hor badaude hitz konkretu batzuk alerta saltatzen duna. Bai, imaginatzen. Eta segun zeagertzen den informazio hori poliziari emateko beharrean daude, eta asumitu ezaket 7 eurokin ez ezula titadinea erosi, baina tronko, ez jarri explosibos. Nei, asuntoakin ez, baina intziaten behin gauza bitxi bat, 5 euro sortizkiaten da, zeuzkaten 10 bilete baten da santziaten, 10 ematizkizut, eta iazu bizum 5 eurona. Jesus, iazu 5 euron bizuma da zuzenen, ez? Hostia, egia. Esan dezun arte nire nintzen betxatzen, bueno, ondo. Claro. Baina ikusten direlako ere. Ikusten direlako ere horrela maila pertsonalen egiten diren dirutrukak eta bitaz gain, ja gaur egun taberna eta okindegi batzutan ere nik ikusiet. Ordaindu bizumakin. Ordaintza gola eta hor telefonoa jartzen dute eta kurioso. Bizumakin ordaintzea okindegian, baina gauza motelagorik ere ez dago. Ja, hori egia. Bizuma, kódigo de seguridad, identificación facial iten dizu mobilak, gero ez dakize klabe sartu, konfirmatu beste aplikazionekin, ogia gogortu zaizu.
Hala da. Ez dakit nola iritsi gehan onaino, baina atako izuku bata, urrengo azte buruan. Sara. Tota, hau dena, Sara Zurzak bere maite dut ez esateko. Lagundu diogu, Ostra, lagundu diogula. Deixente, eskerrik asko. Bueno, Sara Zurzarekin soinu probetan murgildu behar dugu segituan, soinu probetan eta ensaio giroan, ze ensaio bat da, Sara. Bueno, a ver... Nik abestia pixka begiratu, baina behar bezurekin begiratu. Ez horagarri. Konfiantza daukat. Una cosa, esatezu neamak, una cosa. Presioa jarri ez dut pixka. Eta bitartean, Gartxotun zain letonak Amaia Linaresekin grabatutako doinuetatik arratago entzungo dugu. Zegirotan, Gartxot, pixkat denetarik. Bai, eta giroa izan da reverb naturalez osatutako giroa, izan ere Amaia hor Donostiako Victoria Eugenia Antzokian aritzen da lanean sarrerak eta saltzen, eta... Gauzat esango izut, reberrak aukeratzerakoan soinu mai digitaletan eta concert hall reberra oso ohikoa da. Concert hall, plate eta olakoak egoten dira. Ba, natuala. Hau da, concert hall total. Bai, natuala, gaina hor hallean, justo, geratu ginen, Victoria Eugeniako hallean, eta hor txegin nion elkarrizketa txikia. Eta bai, oso gauza kuriosoak aukeratu ditu, aipatzen du, azkenean musika bere bizitzako ardatz handi bat dela, beti izan duela kontzertutara joateko ohitura eta lagun musikari asko ere badituela. Amaia bera sortzailea da, idazlea da eta musikak ere laguntzen diola sormen prozesu horretan, eta gustatu zait zen bere, ez dut spoiler raundirik egingo, baino bere autuetan ez dakit akaso espero nituen pare bat bota ditu, baino niri sorpresa irutu zaizkidan pare bat ere. Beraz, aberrentzuleak zer dion eta gozatzen duen. Gartxotun zain letonaren eskutik, Amaia Linaresekin doinuetatik aratago. Hortik bueltan Argentinara goaz eta ordurako presteukiko dugu ez tangoa, baizik eta Sara Zurzarekin aurkeztu behar dugun lan berria. Jarraitu hementxe gurekin eta laizter gara bueltan. Eguerdion, arratsaldeon edo gabon, ongi etorri doinuetatik aratago podcasteko atal berrira. Gaurkoan leku berezi batean nago, aipatu behar da. Gonbidatuak ona ekarri nau. Bueno, ongi etorri, Amaia Linares, plazerra. Eskerrik asko. Ez dakit narentzat, doinuetatik aratago podcastean, nire inguruko jendearen gusto musikalak ezagutu nahi dugu, eta gaur Amaiaren laukantu kutxunak ezagutela batoz. Amaia beti, den galdera, zuk zen horako harremana daukazu musikarekin? Edo ukidezu bizitzen? Bai, musika ardatz da nire bizitzan, lagun musikari asko ditut, musikaren da baten inun lan, eta, en fin, melomana bat naiz. Kontzertutara joateko ditura ere bai, ez da? Baita ere bai. Beti aipatzen da, azkenean zuzenean musikarekin konektatuta gaudenak edo frikiagoak ez zoterean, baina ez, hemen jende asko dauka ardatz moduan musika. Besteria, lehenengo kantu kutxuna ezagutuko dugu. Ze ekarri nahi izan diguzu azteko modu? Bueno, azteko, ointxe bertan kaletikan induala, etorri zitean abesti bat esan duzuet. Imanol eta Pako Ibainezek uste dut elkarrekin abesten zutela, esango nuke. Nire gurasoen kotxean entzuten genuen zinta batian, erderazko kantu bat da, eta, niri oso bitxia egiten zitzaiten kaja bat beste bat, kaja baten barruan edo horrelako zerbait esplikatzen zuelako, eta, La Doctrina edo izena du abestiak, eta aizpak eta biok askotan kantatzen genuen elkarrekin. Ojo, esango nuke, aipatu ez du zinta, podcast honetan jendeak zinta askotan aipatu kaset bai nostalgiako, ez dakit, bidaiatzeko espazio ez dela. Nik agi esan, Imanolekin ere nahiko harreman estuak, etxean asko entzundakoa bera, bai Lete, bai Lertxundi, Artola eta pixkate horna da hortan, ez? Biniro horiek etxean dazka. Beti pentsatu eta horrek, egun batean 5.000 milioi euro ez dute ditun balioko. Garajean daukagun kolekzio horrek. Zorratuengo geha. Txiotimil eta txiribitonen ere horti da. Baita ere. Nik miskitak askamela. Baina, aipatu izuten horrek hori bai, igual Imanolen kineukideten azken kontaktua, Arkaizkanoren fakirraren ahotsari gura izan zen, eta ez dakizte puntuta daño fikzionatu zuen Imanolen figura edo ez, baina benetan oso liburu interesgarria ditu zitzaidan, potentea hori da. Pixka bere figuraren barrukaldea ezaguteko bezala ez? Bai, baita ere, eta, en fin, haze idazkera puska dagan liburu horrek. Bai, Arkaitze, shoutout, Arkaitze hemendik, ondo aiaiz. Bueno, niko antxo bertan ez dakit La Doctrina uzea besti da, eta ez dakit entzula jakingo duen, beraz, kuriosidara pixkata asetzeko entzulengo dugu. Hementxe dago Amaiaren lehen kantu kutxuna, Imanolen La Doctrina.
Había un hombre que tenía una doctrina que llevaba en el pecho, una doctrina escrita que guardaba en el bolsillo interno del chaleco. Había un hombre que tenía una doctrina que llevaba en el pecho, una doctrina escrita que guardaba en el bolsillo interno del chaleco. La doctrina creció y tuvo que meterla en un arca como la del Viejo Testamento. Y el arca creció y tuvo que llevarla a una casa, y entonces nació el templo. Y el templo creció y se comió al hombre y se comió al arca y a la doctrina que llevaba en el bolsillo interno del chaleco, en el bolsillo interno del chaleco. Había un hombre que tenía una doctrina que llevaba en el pecho, una doctrina escrita que guardaba en el bolsillo interno del chaleco. Luego vino otro hombre que dijo: el que tenga una doctrina que se la coma antes de que se la coma el templo, y que su cuerpo sea bolsillo, arca y templo, y que su cuerpo sea bolsillo, arca y templo. Hortxe dugu Imanolaren La Doctrina abestia, eta bueno, balio ere, ez kaseta edo kaseta gabe atzera joateko. Ez dakit, igual, gaur edo aurrera, bai. Ez dago, hausnarketa txiki bat, baina, nola dian, ez dakit dian grabazioan kabidadeak edo beste gauzei kantatzen zitzaela, baina iraganeko, komilartean, baina bai, bueno, iraganeko doinu hauek ze sensibilidade berezi daukaten, normalean gaur eguneko artistekin. Sakonagoa. Bai, ez dakit. Axalean izea eta. Ez dakit nola zan aizea galaio egiten, baina gaur egun axalea etorri da eta hauek barruan bizizian. Horrela, Zamaia, bigarren kantu gutxuna zein da? Bigarrena beste polo batean dagoen abesti bat esango dizuet, Lisaboren ez zaitu somatu irizten abesti puska, nire bizitzako banda sonorako abesti oso importantea da. Sortzeko garaian ere bai Lisabok asko ematen didala sentitzen du. Ez dakienarentzat edo Lisabo ezagutzen duen entzulearentzat jakin, ez dakit bada olako aura berezi badaukan talde bat, ez? Gehien bat beraien jarduna ere etenaldiz josita dagoelako, eta ez dakit zenbat urteko isilunea gero diskotzar batekin erantzun izan dutelako urtetan. Egia esan ere oso proiektu interesgarria dutzen zait, eta ipagarriak asuntan ere, hitzak eta Martxel Mariskala handiaren itzala hor atzean, ez? Pertsonalkin ere novela favoritoa idatzen duen tipoa da, eta bere barkaitzekin esan duzun bezala, bere espresatzen modua oso bitxia, eta esango nuke kaos ilun eta sensibilidade epiko horren musikari ere oso ondo lotzen zaiola Martxel Mariskalen hitza. Sufrikario batetik edartasuna ateratzeko gaitasuna, edo horrelako zera eta ikaragarri. Bai, eta ez dakite, orain pentsatzen zaltan diskoa dauzkan, hiru palabra izango dira, baina ateratzen duzte hori 5-6 urteko diferentziarekin, eta hau ez dakite ezagutzen eta bestia, baina ez dut orain kolokatzen zen. Bai, berria. Baina hau ez dakite Animalia lotxatuen putua. Eta zanago esplekuak... Me estoy liando. Txabopak ere du erraiskatzen, zer denako da oso separatuta
ateratzen dituzte. Baina, bueno, ezagutzen duen entzatu zuen sorpresa ederra izango dela. Lisabo ere bada talde bat pixkaten ikustete eskatzen duela pazientzia zakititza, baina... Denbora, espazioa, eta beraien mundu hori konprenditzeko nahia zen ez da ere... Eta igo volumena. Oso katartikoa da. Bueno, hementxe daukazue entzuleok, Amaiaren bigarren kantu kutxuna, Lisaboren, ez zaitut, somatu iristen, ez da? Oida. Hementxe da. Norberak badu bere aria, korapilo hontan. Nela ere ikitzen dugu isiltasunaren hiria. Elkargune honetan ikasi genuen gizajaleak izaten. Irrifarra galdu gabe. Gauez zarea josten soto eskultuenetan. Ezetasun mutuak gatza egiten du gure hau idorretan. Ez zaitu sumatu iristen, zoaz xilean. Dagoneko baztertu bai kizunaren zama iraunkorra. Korapilo honetan norberak badu bere aria. Korapilo honetan norberak badu bere aria. Gauak ezin amaiz gaiztoak irentzi, eta aragiak ez gaitu elikatuko. Bi aur ezer ezari begira, trikuak berekatzen, satorrak mutxukatzen, euren ezurretan zubiak asmatzen. Animalia lutxatuen pulsuan, ziruertzaren hortzak, beldurraren espain zorrotzak, isiltasunean, isil-isilik galdezka, korapio honetan norberak badu bere aria.
jentzu dugu Lisaboren kantutzarra, eta esna ez zegoena, ziur, esna dagoela, esan dugu bezala, ez dago informazio askori, baina duela gutxi anuntzatu zuten aurten disko berri bat aterako dutela, ohiko musikarekin, hori ere kuriosa izaten da, zen proiektuak musikariak aldatu izan ditu nahiko maiz. Bizitza bezala, Bai, hori da, bide lagunak mantentzea ez dakit erresa. Baina, bueno, nire ustez musikarien aldetik talde baten musikariak aldartzeak ematen dio ere dinamismo bat, eta esan nahi du... Aberastu egiten. Bai, eta gaina inkuso individua zaratago dagoen indar bat bezala izango balitz taldeak sortu. Taldea da proiektua, ez ni. Hori da. Interesgarria. Bueno, aurrera, goaz, Amaia, 3. kantu gutxun bezala ze aukeratu duzu. Bai, bueno, begira, Anari esango dut, Anari izan dudalako azkeneko 15 urtetan kontzertuetara juteko aitzaki bat. Aitzakia baina ez oparia, izan duda, eta bere letra puskaoekin ere bai asko elikatu egin geha, ez? Eta orduan esango dut, bat esatearren, ateak esango dut, Anariren ateak, izan zitekeen ateak, izan zitekeen ia, izan zitekeen beste. Edo zein, ez? Podcast hontalen agora aipatu izan da Anari, biztan dago, ez dakit, Euskal Herriko zati handi batek baduela sensibilidade txiki hori Anarirekiko eta berezi egiten zaigu askori. Beste askori ere, Erreferente handia da, nik uste dut. Jende askorentzat. Jende askorentzat ez, eta hau ez du aipatu podcasten. Mundu asko daude eskerrak. Bai, egia da. Baina nik asko topatu naiz ere Anariren fan inkondizionalekin, eta esan dezun bezala bere espresatzeko moduarekin full konektatzen du jendearekin, baina ere bai ez dakite oso triste edo barnerakoitzat jotzen duen musika hori oso barnerakoitzat jotzen duen jende askorekin ere bai. Ez dakite, bera gaina beti aipatzen du ere bai, tristuraren industria eta horrelako kontzeptutan ez otedan beti ere tristurariari. Lehen esan dugu, axalean bizi gehala, horrelako gauza sakonak eta igual hausnarketa behar duten testuak, jendean zago horretarako, errexagoa da, ez dakiten, ez dago zabatzuk entzuten. Orain dela gutxi ere pasa zitzaidan, eta gainera gaurko zure aukeraketek badukate olako konexio moduko bat ez dakite aleatorioa, baina liburuekin. Anarik ere duela gutxi atera du bere lehen eleberria, eta nik irakurri dut. Eta orain dela gutxi lagun batekin hitz egiten nuen, aipatzen zuen ematen duela hori Anariren egun horriko abesti bat, gauza batzuk ez direla ulertzen, eta niri pila gustatu zaizen, esaten nion hau lagunari, gauza batzutan ez dira ulertu behar, sentitu egin badira, eta nora eramaten zaituzten, eta zuk ze kolore jartzen diozun hausnarketa horri ez. Musikak egin duena, hitzik gabeko kombinazio batekin sortzen duzun sensazioak eta sentimenduak. Bai, eta niri Anariren gari eta Gorodiozko eleberria hau irutu zait bere espresatzeko moduaren jarraitze bat, naiz beste, kasu honetan beste formato batean. Jarria bestia eta enoz hitz egiten dugu honi buruz. Perfecto, bai, bestela luzatu egingo da, eta guk egingo dugu gure review pertsonala. Mentxe dakazue, Anari handiaren atea bestia, Amaiaren 3. kantu kultura. Maite duguna zer gaiti deusestatzen Muxuz, bihotz bakoitzak bi galderai Urrezkutatzen ditu bi bihotzek lau eta 3 Bakardadeak gau ezoean Bortxatzen gaitu burkoak amesgaitz eta dudez Ereiken ditu maitasuna eta desioa elkarrekin Oheratuz elkar jaten duten arrain bidirela Aztu Beldurrez garelako eusten diogu elkarri Ozeano erdian itzen gara egarri
Hortxe entzun dugu Anariren Atea, abestia, eta... Pluralean da, Ateak. Ateak, hori da. Ateak abestia, eta hemen, gure gomendioa Anari ezagutzez duenentzat bai musika, eta bai bere azken eleberriari ere, azken eta lehen eleberriari... Takit eleberria esango. Aukera bat emateko. Ja, beti duda dakat ere... Ja, zer da eleberria, zer novela, zer autofikzioa. Bueno, liburua, paperezko asunton bat. Artefaktua. Hori da. Bueno, programa maitzaldera, Maia, zein da entzulei ekarren izan diezun laugarren kantu kutxuna? Bale, bukatzeko, eta bukatzeko modurik eharrena dantzan bukatzea baita, Esliformoz abestia taldia aukeratu dut, eta beraien Nutxit abestia bat esaterren, hoxe okertut. Hau zer da, bikote badan talde bat? Bai. Bakizte gizudian. Bai, tipo batxano batekin da, beste bat mikrofonuan hor txistua botatzen da itzeiten, barra. Ezagutzen ditut, eta kuriosia da kontatuko izut, behin egon nintzen hor Portugaleko festival batan, ez dituen ezagutzen, eta errepente atxaldean hor nola zen, beste Australiako King Gizzard talde bat ikustea jo nintzen, eta oina horretik, bateazian bi tipo, eta bat zan, frontman, nola esaten da, spoken word, nola ezitatzen ari dan, oiu eta spoken word, eta gero atzean, bazeukan tipo bat, ordanagailu batekin, flako bat, zerbeza eta zigarroak kontsumitzen, eta tipo haitzan mugitzen. Guatzen nahi zara... Eskukola berakabetzela. Zan oso talde formatu kuriosoa, hau da, dena ustutzen arian pertsona bat lehen filan, eta atzean bere laguna, gaina urrengo abestia jartzen zuen olako utzikeri batekin, hola, bukatzen zen eta playari ematen zion. Eta guatzen nahi lagun batekin komentatzen izan. Hau bai idolu atzekoa, egongo dia gaina nahiko talde ezaguna, festival mailetan, eta egongo dia olako munduko bira bat egiten, eta bira hori ze ondo bizia bezala. Bai, ez dakit nola esplikatu dezakegun horrelako soinu eta ohituta ez dagoen jendeari. Bueno, britanikoak direla, aurrepista bat ematen du nola beti ere, Irlandi hortakoak dira, eta ez dakit, post-superindustrial. Bai, nik esango nuke dala gehiago horrela oso base industrial eta elektronikoen gainean, bertsona bat errazitatzen, esaten, oso spoken word deitzen den hori da. Testuek epixo handia duten. Hori da. Eta igual melodia eta estribilloak eta horrelako gauzak eduki baino, daukate hor testu luze bat, eta da, basearen gainean, espresiotik eta erritmotik hori errazitatzen. Eretzako egia esan, konturatu nintzen, ez dela jende guztiarentzako proposamen bat, baina benetan sartzen batzea eta ez dakit, apreziatzen bai dituzu gauza original horiek ez, aukera bat ematea merezi. Gu ere ez edo norentzat. Zein da originala Bueno, Maianen azken kantu kutxunarekin esango diogu gaur, aztontako kapituluari, mi esker behiztera Maia gurera etortzagatik eta minutu hauek eskaintzagatik. Dixit, esan dezu dela? Nutxit. Vale. New shit, igual. Ez da. Idazten da nudge-it. Ez dakit hori zerla. Arraio harrapazak abez dan hori. Bueno, ointxe beiratuko dugu, a ber, nutxit horreik esan edo. Igual azta que bat esaten ari gara. Eta talde da, Esliformoz. Esliformoz. Vale. Hori ere beiratu barko dugu zerla. Bai. Bueno, Esliformozen abesti puska honekin esango diogu gaur, eta zuei ere eskerrik asko bestaldean egotatik, urrengo astan ikusiko bat, eta segi bizkor. Aio! Gimme!
commercial game to point the seeds of destruction. It's all a tired meeting in the MOR board, ticking boxes with the subjects for political score. The kudos makes it float on top where it stays, and the sequence of not being that close to his face, and just stuck on silly ideas cause it's all you can do. Your car ain't got no brakes, it's just laughing at you. You're just a mind that's spraying and praying on walls, and the after effects are making my skin crawl. You're just a mind that's saying and playing sodor, and the after effects are making my skin crawl. I can drop a lyric with no need to drop a name. I do it for the pleasure, the money and the fame. You're saying that you love it, I'm saying that you're lying. I've been putting in the work, but you're barely even trying. Stood outside in high rise, trying to act like a gangster. Stood outside in high rise, trying to act like a gangster. Stood outside in high rise, trying to act like a gangster. Stood outside in high rise. You're just a mind that's spraying and praying on walls, and the after effects are making my skin crawl. You're just a mind that's saying and playing sodor, and the after effects are making my skin crawl. You're just a mind that's spraying and praying on walls, and the after effects are making my skin crawl. You're just a mind that's saying and playing sodor, and the after effects are making my skin crawl. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko 5:00 34 segundu oraintxe, eta bagoaz, poliki aurrera, baina guk Argentinara salto egin aurretik, zer egin behar dugu? Saltoa Naiz Irratiaren estudio zentraletara, segituan azken ordukoaren bila abiatuko garelako, eta horren ostean Argentinara joango gara, eta gerora Sara Zurzarekin egongo gara. Bai, kontatuko izkizuegu hainbat gauza azken 20 minutuetan gertatu direnak. Aurrera goaz, arratsaldeko 5:00 Naiz Irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Disko baten zala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz Irratian. Borain bai, arratsaldeko 5:00 pasatxo eta bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Egoi Belategi, arratsaldean. Arratsaldeon bai, gaur kamerarik gabe, baina azken ordukoarekin berdin. Paueko administrazio auzitegiak bertan bera utzi du Baionako udalak 2020ko irailean onartu zuen ordenantza etxerik gabeko pertsonek espazio publikoak gehiegi okupatzea galarazteko. Araudi hau gainera behin-behinean etenda zegoen jada herritarren presioaren ondorioz. Paueko administrazio auzitegiak ordenantza hori beharrezkoa eta neurrigabea dela ebatzi du orain. Ez beharrezkoa barkatu eta neurrigabea dela ebatzi du zehazki. Abenduaren 30 hartutako erabakian, baina orain ezagutzera eman dena magistratuaren ustez, bide publikoaren erabilerari dagokionez, debekoak ezin dira ez orokorrak, ez absolutuak izan, eta prebenitu nahi diren gertakari arrisku edo mehatxuek justifikatu behar dituzte. Kasu honetan gertatu ez den bezala. Gai berari helduta baina Donostiara begira, Donostiako La Sirena aterpetxaren hotzaren protokoloaren barruan dauden kontraesanak agerian gelditu ostean, protokolo horretan aldaketak egitea proposatu du EH Bilduk udalaren menpeko erekin horrek irizpide argiagoak izan ditzan. Donostiako udalaren menpekoa den La Sirena aterpetxaren hotzaren protokoloa delakoa, polemikoa izan da indarrean sartu zenetik, gogoraraziko dugu honen arabera aterpetxe hori etxerik gabeko pertsonentzako zabaltzen dela, gaua bertan igaro dezaten, soilik temperatura 5 gradukoa edo baxuagoa denean edota
izozteko arriskua dagoenean Gipuzkoako hiriburuan. Polemikak haserreari bide eman zion ordea pasaden asteburuan, hotz bolada baten erdian, eta 0 gradu inguruko temperaturarekin aterpetxea itxita mantendu zelako kale egoeran daudenentzat, frantses turista talde batek egindako erreserba lehenetsi zelako. Koalizioak proposatzen du orain irekiera bakoitza behar besteko aurrerapenarekin erabakitzea. Adibidez, aurreko gauean ireki baldin bada goizean erabiltzaileei eta gizarte erakundei jakinaraztea urrengo gauean zerbitzua emango den ala ez den emango. Azkenik, eta turisten erreserba baten ondorioz aterpetxa berriro itxita geratu ez dadin, EH Bilduk Lasirenako erreserben jarraipen egiteko eskatu dio gobernuari B plan batekin esku artean beti. Modu horretan, turistak beste ostatu batzutara bideratu ahalko lirateke, aterpetxea etxerik gabeko pertsonek lo egiteko erabili beharko dela aurreikusten denean. Agur esan baino lehen, esatea besterik ez Euskal Errepideak lasai ditugula, ala dio behintzat trafiko zuzendaritzak, beraz hause dena momentuz, informazio gehiago arratsaldeko 6 aurrera, eta orain, bigarren kafearekin uzen zaituztegu, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi arratsaldeko 5:03 minutu, esandakoa bagoaz segituan, Argentinara. Gelditu makinak. Zer dute komunean angulek, hegazti-grippeak eta fusio nuklearrak? Lotura bat bilatzea askiez eta badituzte bi. Lehena, desazkunderen ikuspegitik azter daitezkela. Eta bigarrena, gelditu makinak saioaren 17. atalean landuko ditugun gaiak direla. Izan ere, mai ingurua dugu gaurko saioan, ohi bezala geureratu baitira Aitziber Sarobe, Jokin Aldazabal eta Maite Aristegi. Tridente honekin norkez belarriak zorroztu. Astera doa, gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 17. atala. Jada entzungo duzue gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gartxot, kontatu izut inoiz, dantzan ikasi dudan, dantza bakarra tangoa dela. Ez, baino, kontatu zen, kuriosidadea piztu zait. Bai, beti izan du tangoarekiko alako miresmena, musikari naizela inoiz aipatu dugu. Nire lehenengo instrumentua akordoia izan zen, eta egia zen akordoiarekin gauza asko jo daitezke, baina tangoare bai. Eta badut lagun bat, oso tango dantzari hona izan dena, nazibartean, lehiaketetan, eta aritutakoa, dantza irakasle, 1000 dantza motetan, eta da, hola, manera alturako gizonkote bizkar zabala handi bat, hola, eta, zenian, Xabi, irakotxiko aldia zuin tangoa dantzatzen da. Baiet, serio. Vale, torre, gehiatuko, Eta ark erakutsi zidan, eta behin olako plan txoro bat aprobetxatuta, dantzatu genuen biok, Tolosako Leidon antzokian, tango bat, 4-5 akordeoi eta olako perkusio eta ensembltxo bat montatuta, garrosa bat ahoan hortzartean jarri, txapela eta antxearitu ginen. Eta bai badokat tangoarekin harreman bere xamar bat, aspaldi ez du dantzatu, baina. Harakatu beharko da egun hortako bideoren bat edo norbaitek eguko du. Hemen botatzeko streamingean, ez dugula topatzen, baina grabatuta zegoen, nire lagun batek bazun, martak eta eskatu nion da, sentitzen, igual 8 urte pasaia, 3 mobil aldatu ditut, ez da ginen ondagon. Nik ezakit, hanka sartuko eten, gure urrengo gonbidatuak ziurrenik argituko digu hori, zen uste, afera oso garrantzitsua dela, baina ni egon nintzen, bere garaian, bidaia batekin nuenean, Uruguayen, ez dakit izena nola zen, Tacuarembó, igual zen alako herri bat, akaso, ez dakit, olako zerbait, eta hor okerrez banago, hemen erdi asmatzen nahi naiz, baina badago Argentina eta Uruguayen artean ere, alako sasi borroka historiko bat, tangoaren nola sorrera edo sortzaile ofiziala edo zein izan zen, eta gogoratzen naiz Uruguaiko herri hortan aipatzen zutela, no, fue aquí, ez dakit zein den, igual gure hurrengo gonbidatuak lagunduko digu baino, horixe izan den ere tangoarekiko harremana, aseke, ea. Marcos Tedin, Argentinatik, Buenos Airestik zuzenean, arratsaldeon, eguerdion zuretzat. Bai, eguerdion zer moduz.
Aizu zuzertzara, hemengo hainbat euskaldun bezala, ni bezala esaterako, plazan sueltoa dantzatzeko nahiko abilezi izaten ez duten euskaldun horiek, Argentinan tangoa dantzatzen ez dakizuenak, izango zarete, ezta? Ez dakizuk badakizun edo tango dantzari txarrazaren, uste dut inoiz galdetu dizu da lau. Ez dakit, baina gustatuko litzaideke jakitea, beti nik izan nahi izan dut klaseak hartzen, baina, bueno, ez da oso erraza, eta gainera oso jende gutxik egiten du dantza gaur egun, batez ere gazteok ez du hori egiten orduan, ez da oso ohikoa. Nola badakidan Euskal Herrira etortzeko planak ere badituzula buruan, akaso bueltan zarenean talde osatu eta nire lagun honek erakutsiko digu. Tango da. Gartxotik nahi nizun galdetu, ez dakit entzuten ari zinen ez Marcos, baina nire duda argitzearen hor badago, ez? Uruguai eta Argentinan bif historiko bat, ez? Baina esango dugu Argentinakoa dela tangoa, ez da? Ez. Izan ere, nik uste dut erantzunak harrituko zaituzela, Gardel Gardel jaio zen Toulousen, Frantzian. Ara. Eta hil zen Kolombian. Baina, bueno, berak esaten zuen... Argentina zapaldu zuen momenturen batean. Baita Uruguai ere, zen eri horre esan ziaten. Ni horitzen herrian zerbait egin zuen zen, beraiek aldarrikatzen zuten patrimonio gixan. Baina, kontua da, Argentina eta Uruguai oso lotuta daudela, batez ere Buenos Aires eta Montevideo, hiriburuak, eta hemen esaten da, kultura dela Rio Platense. Rio de la Plata da hemen dauen ibaia, Uruguai eta Argentina banatzen dituena. Orduan, gu esaten dugu gure kultura Rio Platense dela, orduan hori Gardel, ikusi dut berak hori esaten zuela, bera etzela argentinarra edo uruguaitarra, bera zan, biona. Baina egia da, bazegoela, orain ikusi dut, orain ez dagoela, baina bazegoen ez da bai hori oso zutxua. Berik egongo da Euskaldunen bat ere, Euskalduna dela aldarrikatzen ere oso olakoak. Esango izu goza bat, Gardel Euskalduna denik ez du nik esango, baina gaur izpide izango dugun tango abeslari zinez ezaguna, Euskalduna ez dakit Euskal jatorrikoa bazen Roberto Goyenetxe, ezpairik gabe, eta gainera, aritu naiz begiratzen, eta hor, bertsio ezberdinak daude, Marcos, baina bertsio batzuen arabera, Roberto Goyenetxe Urdinarrain izeneko herri batean jaio zen. Bai, egia da. Bere nortasunari dagoenez, daude eztabaida batzuk esaten dute Urdinarrainen jaio zela, Entre Ríos provintzian, eta beste batzuek esaten dute hemen Buenos Airesen jaio zela. Baina, kontua da, eta bere amak esaten zuen, nik uste dut, historia hori benetakoa dela, tren batean zegoela, eta larrialdian bajatu behar izan zen, Roberto Goyenetxe erritzera. Eta gero beste batzuek esaten dute, Buenos Aireseko auzo batean jaio zela, Saavedranen. Hor dau kontu interesgarri bat, badakizue hemen Argentinan, Buenos Airesen batez ere oso futbol zaleak garela, eta Goyenetxe zen Platense zalea. Platense da Saavedrako auzoan dauen talde txiki bat, eta bitxea da, Zufriategi kalean daude, hor ikusten dituzue Euskaldunon urratsak Buenos Airesen, eta klubak armaia bat izendatu zuen Roberto Goyenetxe. Euren zalerik famatuena zen. Eta, historia hau Domekan buruetu zitzaian, joan ginen lagunekin partida bat ikustera, Platense estadiora, eta klubean jarri zuten Goyenetxeren abesti bat, Balada para un loco. Ya, vení, volar, vení. Marcos Tedin hori gure argentinarrik euskaldunenak gauza bat erakutsi dit, eta da, niretzako Roberto Goyenetxe dela, Goyenetxe, euskeraz, nik baditut Bizkaialdean Goyenetxe lagun batzuk. Baina Argentinan Goyenetxe ez da Goyenetxe, Marcos, nola da? Goyenetxe. Hau bizkaitar batek entzungo balo esango luke, ez dakit, gozearen etxea edo, ez? Goyenetxe, edo ez dakit.
beste abizen batzuk bai, adibidez Domegan joan nintzen beste partidu bat ikusera, eta zegoen jokalari bat zela Garaialde. Eta nik esaten nuen Garaialde. Eta de repente sale batek esan zidan, ez da Garaialde, da Garasalde. Bueno, parkatu. Bueno, konta iguzu gehiago Roberto Goxenetxeri buruz, Marcos. Bueno, egia da, hazi baino lehen, esan nahi dut, dala nire tango abeslarik gogokoena, gustokoena. Niri asko gustatzen zait, eta bueno, bere abestiak askotan entzuten ditut. Badakit arraroa dela gazte batek tango entzutea gaur egun, baina niri gustatzen zait. Eta bueno, egia da berandu iritzizela tango esenara. Hau da, adibidez, Gardel jaio zen 10ko hamarkadan, eta famatu egin zen 20ko hamarkadan eta 30ko hamarkadan. Hori zen, hamarkada horiek izan ziren tangoren momenturik onenak, baina, bueno, Goxenetxe apultxo bat beranduago jaio zen, eta hasi zen abesten, uste dute 40ko hamarkadan. Kantatzen hasi zela, Gardel hilda zegoen, Gardel ezakit badakizuen, baina Gardel hil zen hegazkin istripu batean, Kolonbian. Eta bueno, jendeak pentsatzen zuen Goxenetxe izango zela Gardel berria. Bueno, bere ahotsak antzekoak ziren eta karisma asko zeukalako. Niri asko gustatzen zaizkit bere abesteak batez ere Piazzolarekin egin zituenak, Balada para un loco eta Txikilindo y Batxin, ze Piazzola zen abeslari bat. Piazzolak jotzen zuen akordeoia eta beste instrumento batzuk, eta jendeak kritikatzen zuen, ze esaten zuelako tangoa abestu behar dela, za? Tangoak eraman behar duela nostalgia bat edo doinu berezi bat. Eta horregaitik, bueno, esaten dute Piazzolarekin egin zuena oso polemiko izan zela garaian, ze izan zen, nik uste dut, Piazzolarekin batera lehen abestu zuen tango abeslaria. Si olvidara que ayer lo destrozó y pudiera amarte, me abrazaría a tu ilusión para llorar tu amor. Pero Dios te trajo a mi destino sin pensar que esas... Niri gorputza dantzan jarri zait, Marcos, gartxot, hau konpondu behar dugu. Dun kontrabajori, dun, de akordoia. Habría salvado mi esperanza con tu amor. Uno está tan solo en su dolor. Marcos, gazten artean ez duzue Argentinan tangorik entzuten, zuk aipatu duzu enekien nik Gardel Toulouseen jaiozenik, baina Parisera bueltan, Frantziara restatura bueltan, hainbat argentinarrek osatu zuten Gotham Project izeneko talde bat, eta hori hemen nik uste gazten artean bai entzuten dugula, Europan behintzat, ez da egit Argentinan ere, Gotham Projectek baute duen oihartzuna, eta baute diren beste tango elektroniko, tango, ez da egit, soinu garaiki dedun proiektu gehiago ere. Hemen esango nuke ez dala oso famatua, baina nik uste dut hor Europan famatuagoa dela, exotikoa delako, edo bueno, agian zuei, agian arraroago egiten zaie tangoa entzutea. Baina egia da, bai, tangoa hasi zenean, Parisen oso arrakasta handia izan zuela. Orduan, bueno, agian badago berpiste bat tangoen ezakit, ojala, gustatuko litzaidake. Baina, diez, badakizu zergatik den Gotham Project izena ulertzen duzu? Gotham tango alderantziz izango da, ez? Hori da. Nik beti izaten dut, hori da. Hemen hori daitzen da berre, revés, eta hitz asko hori, egiten du huelta, eta zan du zentzu horretan. Hori, bueno, garai hartakoa zen, ez da, 20 hamarkadako izkera berezi bat, eta, bueno, horregatik beti izaten dut, naiz eta guk tango ez entzun,
igertzen da dauela tangoren eragina. Nik uste dut asko igertzen da, batez ere hizkeran, baina musikan bebai, gizartean bebai. Nik beti esaten dut gu garela oso nostalgikoak, behintzat Buenos Airesen, eta Buenos Aires hobeto ulertzen da tango entzuten baduzu. Hori duda barik. Ze ona? Te quiebre la vida, aunque te muerda. Hementxe ari gara entzuten Roberto Goyenetxe Atilio Estamponerekin eta haren orkestarekin, baina esan diguzu zuri gehien gustatzen zaizun Goyenetxeren kantu parea dela Astor Piazzolarekin egindakoa, lehen balada parolego entzun dugu eta Txikilin de Batxin entzuten agurtuko dugu, Marko Esteren. Beraz, Marko, sinorre gurentzulen artean Buenos Airesera joatekoa bada, bi gauza esango dizkigu, bat, jartzeko zurekin harremanetan, euskera praktikatzea maitatuko duzula Buenos Airesen, espairik eta bere belarritako, bere aurikularretan, bere aurikular edo kaskoetan, edo danakoetan, tango pixka bat jartzeko tarteka, iria entzun behar da, baino iria tangoarekin ere entzun behar da, ezta? Bai, dudo barik. Eta gauza bat argitu behar dut, argentinar batek entzuten bagaitu Roberto Goyenetxeren inguruan hitz egiten, nik uste dut ez duela jakingo zertaz ari garen, horregatik aipatu behar dut Roberto Goyenetxe berez da polako Goyenetxe, ez da? Bera euskaldun jatorria dauka. Bai, baina ioria zen, ez? Hori da. Eta hemen, bueno, ioria baduzu, zara el polako edo el gringo, orduan bera zen el polako. El polakoren musikarekin agurtuko du Markos Tedin, baina entzule batek Markos gauza bat esan digu. Aizue, Markos horrek bizkaitar joera deko berbaikeran. Bai, bueno, nik esan ganuke gero eta gutxago, ez da? Hor Euskal Herrian egon nintzenean, bai, egia zen, bueno, bizkaitar apurtxo bat egiten nuen, baina orain, ez, nik uste dut, orain batu da egiten dut. Badeko orain ipizio bat, Bai, ez zaizu joan eta ez zaizula joan. Gauza ederra da, entzute argentinar bat euskeraz eta gainera bizkaieraren, kutsu horrekin han Bizkai inguruan euskaldundu baitzinen, euskaldundu argentinar ere euskalduntzen hasia zinen, Markos, baina Euskal Herrira bisitan osatu zinen, eta badakit, bakaso laister eta badaukagu hor konversazioa pendiente Markos eta biok, Euskal Herrira etortzeko planak ere badituzula, nik konversazio hori pendiente daukagun arren, Markos, ziurtatuko dizut gauza bat. Berriro, soziedadean, txuleta batzuk prestatuko dizut. Bai, mesedez, hori oso ona gontzan eta berriro probatu gure. Praktikatu ere ingo diozun tango demostrazioa. Gauza asko, lana pilatzen ari zaizki. Arratsaleko lauak, bostak eta 20 minutu izango dira segituan. Argentinara doala besarka da estu hau, Marko Estedin, eskerrik asko eta laizter arte. Bueno, soy agur. Adiós. Que por dentro le enreda el violín. Chiquilín, dame un ramo de voz, así salgo a vender mis vergüenzas en flor. Valíame con 3 rosas que duelan a cuenta del hambre que no entendí. Chiquilín de Bachín, chiquilín de Bachín. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bagoaz, Sara Azurza agurtzera, bere lan berriaren azken kantuarekin abiatuta. Je veux être sur la lune, prends mon cœur et mes bijoux. Personne m'écoute sur la lune, ni les vents ni les plus fous. Hemen berriro. Izen hori du Sara Azurzaren lan berriak. Eta esan daiteke mugar txiki edo haundi bat ere badela. Izan ere txikitatik musika oso gertu izan du Sarak eta badira urte batzuk da estenatokietan igarotakoak bidean.
abesti asko, kontzertu gari, lehiaketaren bat edo beste ere bai, baina batez ere kantuan, bidean beti kantuan, eta aurrera jarraitzeko gogoa ere bai. Bilduma berri honetan, 9 abesti batu ditu, lehen aldiz, esan daiteke disko luze formatuan, eta gu, Sarak zer kontatu eta kantatu desiatzen gaude, beraz, Sara Zurza, ongi etorri gurera eta bigarren kafera, zemuz? Kaixo, ondo. Arratsalde pasada dara hemen Sarak, Bai, baina oso gustora. Bai, ez da gure, mandibula, xarma pixka bat. Bai, bueno, leheno komentatu duzu, baina ez dakienaren zat, edo orain entzuten hasi den horrentzat, jakin gaur Sarren aktuazioak eukiko duela berezitasunik, ez da inigo? Bai, esango du. Berezitasuna esan dut, azken ordukotasuna ez esategatik, baina... Oso azken ordukotasuna. Bai, azken ordukoa goibelatik ekarri digu arratsaleko 5etan Naiz Irratiaren estudio zentraletatik, eta gero Sara Zurzak hor tartean ere azken ordua ekarri du. Bueno, baina bitartan ezagutu dezagun pixkat Sara, eta bere lan ere bai. Beti izaten da lehen disko edo bilduma bat badela alako erditze prozesu bat bezala esara, nik asko ezagutzen zaitut, aspalditik zabiltzazu bizitzari kantuan, baina bueno, ume txiki bat erditu da, ala nola hemen berriro disko berriarekin, ze sentimentu da oraintxe bertan gainean daukazuna? Edo ze sentimentu sorta? Egia da, ume txiki bat erditu detela, espero, eta ezin berdetena bain. Oain aguanta, oin berda, umien. Hori da. Eta gira esan, atzo nintzen pixka pentsatzen jot, nahiko xok, baina xok on batean bezala nago, ez? Nahin beste lan ondoren, pixkat zinetxe zinik, ja proiektu hau bintzat ja kaleratu dela, eta bueno, eukiko dun ibilbidea, ez dakit, pixkat urduritasun horrekin ere bai, abertze ibilbide izango du, Ja, izaten da ez, beti norberak egiten duen lana norberak bakarrik ikusten du eta ingurukoek, eta beti aipatzen da hemen jendeak azkenean CD-a, abesti sorta, Spotify eta bideoak ikusten ditu, baina ez askotan atzean dauden lan, burua uste, galera, desoreka emozional eta beste hainbat gauza. Gustatu zait, ibilbidea esan dezuran, hemen galdera nahiko xelebre banekan, baina botako dizut, zeatik ez. Ez dakit herri urrats zer dan, badakizun pentsatzen dut baietz, senperen hor iparraldeko eskolen alde egiten den kilometroak antzeko zerbait, eta alako simil behartu bat eginez, kilometroak hartu dezakegu eredu bezala, baina hor beti ibilbide bat egoten da, eta ibilbidean gune ezberdinak izaten dira, ez? Lehenengo gunea, bigarren gunea, hirugarren gunea, normalan gozategi beti laugarren gunean jotzen zuen, baina simil bat egitarren, zure ibilbide musikala alako gunez ornitutako ibilbide balitz, zu ze gunetan aurkitzen zera. Hau da, etzea, hasi berri bat, lehen diskoa da, ibilbidea handia dukazu musikan, orain etorkizun bat aipatzu, nun sentitzen zera zue, ze energia motarekin bezala, orain bertan. Egia esan, arraroa da, esan dezun bezala, ez da atzo esnatu nintzela besten, ez? Eta, bueno, bai, bigi naiz hemen urteak, hola ezagutu zaituztez, bai duela urte batzuk, baina hau da, nire lehenengo lan luzea, eta egia esan ezakit segunetan kokatuko nuke nire burua, nik ere ezakit, ezakit. Hor, askotan, esan nahi nuen, zen oraintxe aipatu dezuna, ez? Ematen du lehen disko bat beti badela lehen lagin moduko batez, eta hala da, hain batean, lehen bilduma edo lehen lagina, baina ez zu bezala, txikitatik kantuan eta proiektu askotan, jende ezberdin askorekin parte hartu duen abeslarien kasuan, bueno, ez dakiz egunetan zauden, baina ea gozatekin jotzen duen. Esan gozatik erekin asko gustatzen zaizkitea, berrez da, bronka bat atzea, baina... Zuku lertu gehazu, ez? Herri urratxen, zea, simila. Bai. Egia da, Sara... Ulertu dizut, baina eske, karo, zaila da baita. Bai, zaila da, ze gunetan kokatuta gauden jakitea, baina hala da, nik uste badirela gune batzuk, lehenengoa esan nuke igual txikitako edo aztetako esperimentazioa dela, bigarrenean izan daiteke soinu baten garatzea, hirugarrena zea, nik ustakit nieren una. Niretzako izan da igual proiektua bai profesionalizatzeko, osea proiektu. Pausoa, ez da? Pausoa bezala, hori da. Igual lehenago pauso lotxatiagoak eman ditut, eta hau izan da pixka bat beste maila profesional, nire burua profesionalago batera eramateko proiektu batez. Hori ere, aurten, ni barne, eta hemen izan ditugun gonbidatu asko kera aipatu duten zerbait da, profesionalizaziorako
pauso hori ez bada, hein handi batean erronka bat. Komentatu pixka bat ez dakienarentzat edo entzularentzat, adibidez, aisialdiko gauza bat izatetik edo gure denboraren tarte txiki bat, edo handi bat, baina, bueno, bigarren mailako tarte bat hartzetik, ez dakit, ibilbide profesional bat egin nahi duen norbaitek ze erronka dituela ustezu. Adibidez, Euskal Herrian profesionalizatu nahi duen batek, ze erronka... Gutxu gara bera, TikTok kanal bat iriki eta jendeak irakutsi beharko bazenio bezala. Ze erronka, nik egia esan erronka desente izan ditute, eta erronka gehienak nire ustez dira, bakoitza bere buruarekin eta bere musikarekin eta konfiantzarekin dauzkan erronka. Pertsonalagoak, baita ere koste emozional hori ez, zeneri adibidez kostatu izan zait askotan, duela urte deixente, abesti hauek, nire emozioetatik sortutako abesti hauek kaleratzeko orduan, ez? Esaz minio, eske, nola, ze lotxa, o, eske, hau da nire gauza bat, baina azkenan erakutsi nahi dut baita ere, eta hori da, batez ere, erronka nik usten nagusia. Eta gero, baliabideak. Baliabideak aurkitzeko trebetasuna, horre onbarzea, behiatzen, bekak, diru laguntzak, ez dakize, norbaitek hasi nahi baldin badu, horretan, ez dakit esango nuke. Bitan pentsatu! Bai, egia esan, asko dira. Hor gustatu zait, noski, etxean intimo edo gure sentitzen dugun hori munduratzean, bada azkenean prozesu oso zaurgarri bat, eta zure sentimenduak lehen lerroan jartzean, txikitasun bat sentitzen da, ez? Eta horra adibidez, lehen bilduma honetan, hemen berriro lehen bilduma edo disko honetan, behatzi abesti daude, beste hainbat kanpoan geratuko ziren, edo bidean geratuko ziren, hor nola funtzionatu du zure barru intimo horrek, ez dakit nola esan, filtroa edo pasadiezu gauza batzuk alboan geratu dira, erresa izan da, zaila izan da, lehen lagin hau sortzea. Bai, noski gelditu dira besti deixente kanpoan, azkenean 2017 honea egindako abestiak daude diskonetan, eta filtroa pasa berri izan dute, baina ez zait asko kostatu ze, nik uste nire burua seguru sentitu nahi nula besti hauekin, eta hauek izan dira seguren sentitu arazi nauten abestiak, eta besteak, ziurrenik ere bai, baina igual zerbait falta zuten, o zerbait indikan etzoden nahi nun bezala, eta egia esan ez zait asko kostatu. Galdera hau zara, Petral Xamarra edo, ez dakit, segun hori entzungo nioken, elitzaidak gustatuko, baina kontestuan jarriko dut gero. Ez dakit ze puntutaraino dagoen Sara Zurza bere estiloa definitzen, nolabait, eta kontestu emango diote galderari, aspaldi zagotzen du Sara, kantuan hasi zinenetik, gutxi gara bera, publikoki kantatzen hasi zinenetik, proiektu askorekin abestu duzu, oso estilo ezberdinetan, normalean bigarren abeslari horren paperean, edo lehenengo abeslari, baino beste norbaitekin, eta batean Sara Zurza agertu zen lehenengo lanekin. Eta lan haietatik, badago dagoeneko ardatz bat, baina badaude nahiko estilo desberdinetako kantuak. Ez dakit hori esan daiteken zure estiloaren bila, estilo zabal horretan orokorrean ja eroso zauden eta hori izan daiteken nahiko anitza den estiloa? Ez, esango nuke gutxi gora bera badaukatela behintzat aurkitu etela gustatzen zaiten estiloa, ez? Baina momentu oroari nago bilela nire estiloa definitzen. Bestela eske jai dugu. Baina bai, egia da diskoan estilo ugari daudela eta ez dala beti linea berdina mantentzen, baina horiren eri jolaztea gustatzen zaidalako. Eta esango nuke bai, oraindikan nire estiloa definitzen hariko naizela edo bai, izan daiteke, baina ez dut uste gauza txarra denik ez da ere. Beste galdera ez, Sara zuretzat, baita zurire gartxot sortzaile zaren enean, inoiz bukatzen note duen sortzaileak bere estiloa definitzen, hori ere ez dakit. Ja, nik beti izan nahi dut, igual panfletarioa dirudi, baina egia esan niri pasioa irutzen zaite estilo bakarra, eta ez dakit, gauza pasioak ere badu nire ustez lanketa prozesu bat, baina musikan azkari gartzen da zein da bilen, ez dakit, barne pasio horri forma eman nahian, edo sentitzen, eta asko ere zein da bilen pasiotik baino zerbait izan nahi duen horren, ez dakit, bidezidorrari segika, ez? Orduan, nik ere konektatzen dut Sarak esan duenarekin. Nik ere nahiko finkatuta daukate nire bide sonikoa, baino egia da,
egunero aldagai askoren pean dagoen zerbait dela eta garatzen den zerbait eta horrela izan dadila. Hori da. Zuetan zehar begiratzen. Ez hildu aurkeztu zuenetik denbora pixka bat pasada, orduan ere Sara Zurzarekin, esango nuke bigarren kafean aritu ginela, kantuaren inguruan, edo behintzat kantuaren inguruan gu aritu ginen, ez dakit Bai. zurekin, ustelak arkeztu zenunean ere bai, eta gartxotek aldera hau ezingo, egin ezingo dizunez, nik egingo dizut, zergatik gartxot ustelak kantuan kolaboratzaile. Erantzun dezaken nik. Bai, mesedez! Oberen lako, a ver. Hoxe, honena naizelako. Geola, parrandan kubatak ateratzen dizkio gartxoti, hau kontu bernio da. Ez, bueno, erantzun dezala Sarake, gero nik abesti horren grabazioa bentsat kuriosoa izan zen, eta hor dago, ez dakit, gaur zuek ere erakutsiko dezuen azken orduko tasun horren zantzu handia, baina, bueno, konta dezala hemen gaur artistak. Egia esan abesti hau egin nunean ez zegoen kolaboraziorik, eta ensaiatzen genula, neukan hor buruan tarte bat, norbaitek hor zerbait abestu barzula. Eta hor nintzen bueltak ematen, eta ez nun egin nahi ez da ere norbaitekin ez nun ezagutzen. Eta begiratzen, pues, pentsatu nuen, gartxoten estiloa nik uste pegatu ezakela ondo, justo aurkitu nuen duela gutxi portuan, ze portuotik asko ikusten gera, eta esango diot, igual animatzen da, igual ez, ez dakit. Bai, eta literalmente izan zen, nahi dezu hauen, bai, etorri bi arretxea eta sortuko egun ere zatia. Urrengo egunean etxea etorri zan, eta urrengo egunean Einauten estudiora joan ginen, hau da, bi egunetako gauza bat izan zen. Arrotza egin zitzaizun, Einauten estudioa ez. Bai, alkilerra ordaintzen hasi beharko naiz, baina nire aldetik ere, bueno, nik aprezio handia dio Sarari, kolaboratzaile gixari asko ibilitako naiz, eta jarraituko dut, izan ere lagunen artean horrelako ez dakit momentu magikoak sortzen direnean, batez ere holako naturalidadeekin gauza ederra izaten da. Lenguan beste musikari batzuekin izan nuen alako elkarrizketatxo bat kolaborazioen inguruan eta kolaborazioen zentzuaren inguruan. Eta lagun batek izan dezun, netzako zentzua dauka egia badago, netzako zentzua dauka pertsona horrekin harreman bat badut eta kantatzeko gogoa badut, edo estima bat balin badut, edo ez balin bada zerebrala. Eta esan, guai, niretzako ere hola hartzen dute zentzua. Bai, ados nago, ez dakit oso ondo kolaborazio zerebral bat zer dan, baina ulertu dezaket nundi joan, kasu honetan nik beti oso gertuko eta konfiantza handiko jendearekin egin izan dut, eta Sararena ere, emaitza oso polita izan zara, eta bideoklipa grabatu genuen egun eta larun bat, luze hori ere egia esan disfrutatu genuen. Bai, disfrutatu genuen, luzea izan zen, baina bideoklipak beti dia luzeak. Aize, barraroa da nik hau esatea horrein, baina gartxot eskatuko dugu Sarari kantu bat. Bai, eskatuko dugu, ze kantu eskatuko dugu. Igual pianoarekin jo barzan baten bat, nio edo ez. Bai, nik bakarra jo behar noela esan dizut, baina soinu proban gundela edo, bueno, ensaiatzen ari ginela. Bueno, holako improvisazioa dia berenak. Bai, eta zein jo behar du? Esaidazu. Diskoko lehenengo abestia. Bai, oso ondo, Hau zazan, mi menor, do, sol, gero, re, eta me llevo una, eta mi menor cejilla irugarren trastean. Oitzer da, fa de mol. Oida, fa doble sostenido menor. Fakia mantzak, venga,
diskoa jartzen ditudan, eta entrevistarekin aurrera egiten dugun. Bueno, igual, balantze txiki bat marko du ere, bai, ez? Hainbeste nerviozen dituzten, eta nik hemen, ez dakit profesionaltasuna besteik... Guk nahiko dion kantuari, Oso matera Guk da. nahikoa dantza, balantza eta zalantza egin dugu. Bueno, ez. Bueno, aurrera jarraitu zara, kolaborazio ez... Nola eta norekin landu dezun? Ba, hemen berriroren atzean, egia esan, unibertso sortzeko onda jende deixente laguntzen. Azkenek bideoklipa Barbara Fernandez Madrilgo zuzendariak egin zuen, eta egia esango nuke orain arte atera dudan bideoklipik estetikoena izan daitekela, gaina bestiari nahiko zentzua eman zion, eta izan zan oso gertukoa. Eta gero, diskoaren azaleko argazkiak eta libretoko argazkiak eta dena, Cecilia Álvarez, oso abizen luzea dauka, berak eta zizkian argazkiak beste hainbat laguntzaileekin batera, arropa adibidez elitzuk diseinatzaileak egin zidan, beti mandiot garrantzia azkenean beste sortzaile hauekin, ikusentzuneko sortzaile hauekin lan egitea, nik nahi nuen unibertsoa edo atmosfera sortzeko. Eta hemen berriro daukan atmosfera, ezakit ikusi ez zuten kontraportadan kandelak daudela. Eta niretzako azkenan hori izan da, ez? Nire adibidez, abesti bat idazterakoan edo zein egoeratan beti pizten ditut kandelak. Eta nahi nuen pixka bat, ezakit nola esan, edo unibertso kandeloso hau sortu nire abestiak transmititzeko. Bai, hor portadan ere bai, detaile bereziek dute garrantzia, guanteek, nahi nun egin zerbait delikatua eta elegantea eta nola esaten da, zerbait ez oso... Zaindua ere, igual, akaso ez? Bai, baina ez da ere oso ostentosoa. Ez maxi, baizik eta minimal, hori, zerbait hola nahiko sutila, baina aldi berean potentea. Eta beraz, kandelak pizten dituzu esan duzu, bazera ritualista xamarra beraz, kantatze komposatzerakoan, kantuak egiterakoan, badituzu zure ritualak. Hobenekien? Bai, bueno, a ver... Gauza gehiago ez dakite. Unibertsitatean nengonean una copita de vino. Ze señora jatu zaion universidad nengoenean una copita de vino. Eta irratira joaten danean, elkarrizketetara joaten danean, irratietara gustatzen zaio, pianista berriekin jotzare. Ritual hori ere gustatzen zaio. Gauzat esango dut. Sara eta biok asko jodu elkarrekin, asko, desente. Biok piano eta hotxean inoiz? Ja, ez. Ez, bueno, ez. Alegia, zu kantatzen eta ni pianoan bai, oikoena hori izan da, zu kantatu egiten zen onda, ni pianoa jotzen nun, akordoia. Akordoia, bai. Baina mano a mano bat ez dugu inoiz egin. Inoiz ez dugu egin. Bueno, bengo goratzen naiz mano bat bota genula. Bai? Hendikan ez dakit 18 urte izango nitun. Bai, baino 30 bazen ditu bezala ere. Zama dituzu, Sara. Oso señora da. 25. Egiako zubian juntatu ginen batzuk eta zuk gitarra zen eraman, eta hasi zinen zure abestiak abesten, eta gu improvisatzen, eta olako batean hasi nintzen zurekin improvisatzen. Wow. Ezakit oroitzapena. Oroitzapena etortzen ari zait. Bai, baina igual, hori ezakit. Egiako zubian edo tunelean? Osea, tunelean markatu.
Tunela zegonean. Tunela genuenean, bai. Bueno, batzuk esate dute, tabakalera joatea dela oraintxe ipur masaiak gogortzeko biderik onena. Hor eskalera gora eta eskalera bera ibili behar duzu. Wow, gero kontatu ariazu gehiago honen inguruan, ez dut oso ondo oroitzen, baino, bai, zerbait gertatu zen horrelakoa. Urrango aldian zaingo dugu, iruok jobarko dugu, ez? Ni trikitixakarriko, Sara eta zuk ez dakit. Igual tangoa dantzatu barko zu, kiston espektakulengo dugu. O akordiakin, tangoa jokoenik eta... Hori eharra izango zen. Baina, bueno, estetikaren eta unibertsuari jarraituz, hemen ere ikusten da, okerrez banago izardun S bat, ez zure izenaren logo oso berezi bat, eta unibertsuaren asunto honekin jarraituz, zuketanik ere hitz egin izan dugu pixkat off record, nola bizi dezu gaur egun azkenan unibertsu asko daude sortzaiengan, profesionalizatu nahi degun orok ere, bueno, zentzu honenean badago merkatu bat eta posizionamentu bat behar dugu eta badago kompetentzia bat bai norbere buruarekin eta norberaren bidearekin, baina inguruan ere bai. Nola bizi dezuzuk gaur egun azkenean musika bide bat egiteko musika soilik nahikoa ez danaren ez dakit nola esan, borroka, badakizu zertaz egin zen, eta ez perse modu negatiboan, baizik eta askotan ni sentitu izan naizelako musikari euna dedikatzen ari naizela, eta horren baitan euneko horren euneko 95 dela kantuak sortzea ez den beste edozer. Izainen saiora berandu iritsi, imeiak ez dakize, o argazki, hau da, hor badago ere, ez dakit, horako biosfera bat, batzutan ere zaila eta nekeza eta presio bat sortzen duena ere, ez? Norberaren gantzuk hori nola bizi dezu? Egia esan, eukinun bolada bat diskoan lanean ari nintzenean, oso gaizki pasan nula horrekin. Saiatzen nintzelako, igual behar ziren kontaktuak eukitzen, hitz egin behar zitzen pertsonei hitz egiten, azkenan bide hau posible egin ahal izateko, ez? Eta bakizu ze, esan pues jazta. Ikusi nulako, ari nintzela galtzen konfiantza nere buruan. Eta esan disko bat aterako etela. Superpozik nago, naiz zoain nere buruan inguruan dudan hasiko gauza dongatik. Eta egia esan ez dakit zen izan zen momentua, esan inula klik, esan beira, eskez bat prozesuaz disfrutatzen, ez gaude. Zego gorra eta zoikoa den prozesua osotasunean gozatzea. Nik uste dut, Rusiar mendi baten modukoa dela, ez disko baten sortze prozesua. Eta zenbat zalantza, zenbat iluntasun, zenbat beldura ager daitezkean, hain intimoki sortu den hori erakusterako orduan, eta batean bi egun lehenago zure kanturik onena izan zitekena bihurtzen da zure etxairik handiena, eta hor bueltaka gozatzea ez da inerrez izaten, ez? Nik esan nuke hasierako momentua dela gozatzen dezuna gehien, ez? Daukazuna ilusio hori, eta oinateatzen dezunan ere bai, baina horre dian badago, eta nire batzutan, ze poziko martzea, eta noskip nagoela superpozik, baina ze uste dezuela hau, ez? Zakit, arkoirisi, no sé. Eta unikornioak. Eta unikornioak demora guztian. Ez da horrela, eta ez da, eta esan egin behar da, eta jendeak ezakilako igual, izugarrizko lana dago, eta baita lan pertsonala. Eta desoreka emozionalen kudeak eta handi bat nik gehiago esaten nuen, lehen aipatu dugu norberaren presioa, eta norberak bere lana ez baian jartza, baino oso ondo esan dezuenik esaten nuen gero, behin, norberak dituen ez bai horiek superatuta, zaila dela, mundura ateratzean ere bai, hor badago izan, sare sozialetan etengabeko, ez dakit ikusgarritasun aukitzea, edo, diskoen promozioare izaten da automatikoki egiten degun, edo gauza da, lekutara jun beharrez, aurpegi erakutsi beharra, eta hor badago, denosetan duna, abestiak soilik ez diren beste mundu handi bat, eta netzako hor gaude igual zaurgarrien, ez? Zen, guazkenan etxean, kandela batzuk jartzen ditugu, esan dezun bezala, eta ateratzen dugu temazo bat irutzen zaiguna, eta hor, konektatzen dugu zuzenean bizitzarekin eta gure buruarekin, baina gero bidea egin nahi bada, kanpora atera bada, eta kanpotasun horrek baditu funtzionatzeko modu batzuk, eta oso nekezak dira, eta esan behar da, zuk esan dezun bezala, esan behar da, eta altu gainera dena ez dela unikornio eta erromako zubi, ez?
Bai, baina, bueno, nik esan nuke, nahi ez elkarrizketara atortzea, me encanta, eta... Hombre, olako aurkezliakin gainera. Hombre, ez Txian baina- bezala. Ez baino... Argeuki behar da, gustora baldin mazaude, edo ez, ezin dana iritsi momentu batera, non ezin dezun gehiago zure buruarekin, eta horrelako gauzekin, edo, saretan ez baldin mazaude gustora, ba, egin, gustora sentitzen zaituna, eta listo. Osea, Bai, bai. behar da relazio sano bat ikustetenarekin, eta askotan zaila da. Zaila da, bai. Bai, eta batzutan, honek badirudi egotik egiten den zerbait dela, baina ustut oso bestelako posizioetatik egiten dela, da bai elkarrizketek eta baita zure abestietaz eta sortze prozesu hortaz beste norbaitekin hitz egiteak, eta hori askotan entrevista batek ematen dizun aukera da, sortzen duela alako errekontziliazioa aipatzen dudan, ez? Prozesu mingarri xamar horrekin. Ez dut esango orain, disko bat egitean munduko drama handiena denik, ez dizadala inorka ulertu. Baina bai, badaude hor beldur asko, ze impostore bana, izan mierda bada, eta zeatik kantu hau sartu, eta ez hauzket kantuak, denak txarra dira, inork ez du nire musika entzuteko beharrik, eta bla, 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 osea, tipoi hori ere gure buruari egiten diogu, ez? Eta kaso entrevistek badute, ez, eta... Bai, eta beste da behar bat hortaz hitz egiteko. Eta beste mila gauza asko ere, nik esango nuke oso praktikoak direla, ez? Are sozialei helduz, ba, orain ere egin behar da, ez dakit nola ditzen dira, baino, pre-save, kuenta atrás, denak egiten ditugun gauzak, ez? Gaur gauean hau, eta bestea, nik gaur ere abesti bat estrenatu horret, eta goizean egin behar izan dut, abisua, hau da, etengabeko, ez dakit, lata ematen ari zeanaren sentsazioare batzutan azaleratzen da, ez? Lata eman behar dezulako, ez dakit, aipatu dugun merkatu eta kompetentzia horretan, ba, zure unibertsoa behintzat helarazteko, ez? Nik esango nuke ja automatizatu degula. Bai. Konturatu gabe aurrekoan adibidez diskoa eta baino lehen, reel bat egin nahi nun, banekin nola egin, eta egin nahi nun, ja automatizatu zaigu, ja abesti bat atatzen du bakoitzan, munduari esaten diogu abesti bat ateako egula, baina azkenan nik uste normala dela, eta hori lata sentitzean edo ez bida, lata beti ongo dira. Ba, Sara Zurza, hau esan behar dizugu. Sarraskia. Zure hitzen inguruko, zure hitzetatik lau zatitxu aukeratu ditugu, eta nik irakurriko dut, ez dut galderarik egingo. Zuk hitz horiek zugan ze sortzen duten, edo ze sortzen zuten, edo zergatik agertu diren, nahi duzuna azaldezakezu. Ez hori kantutik, ispilu horren aurrean, 2 segundu igarotzean, ez hurbildu gehiago. Hitz batekin? Ez, esaldi batekin, azaldu nahi duzuna. Bueno, hori da zu zeure burua ez dezunean osondo ikusten edo trampak egiten dizkiozunean zure buruari, ispiluan ikusten dezuna atzaizu asko gustatzen. Unexpected people kantutik, unexpected people are the ones who love me more. Ingeles ez dakinaren zat, ondo itzultzen dudan, espero ez dituzun pertsonak dira, zu gehien maite zaituztenak. Hori izan dituzu? Bai. Vale, ados. Baina, itzulpenean izorratuko dudan letra. A ber, igual, first certificatea buelta hoi mardezu nahi. Ez, hori izan esaldi bat, pentsatzen, momentu hauetan, ez ustan atatzen zaizun jendeak, nio gutxi gelditzen dena zure bizitzan dira, zure oberena ikusten dutena, ez? Lehenengo momentu horietan. Eta horregatik igual maitatzen zaituzte gehiago, baina hori ez da egia, ez da ere. Ez da egia, da sentsazio bat askotan, ez? Askotan etortzen zaizkizunean pertsonak, hola, 2 segunduz, 2 egunez, eta oberen amaten duzu, zakit ulertzen. Zakit esplikatu nahi zen. Bai, nobedadea edo berritasunaren ona edo txarra da. Benetari dauka, ez? Bai, biak esango nuke. Txarrona. Gauero kantutik, segituan joko dugun kantu hortatik, gogoratu zenidan abesti politena argiak itzalita. Abesti hau izan zen nire umeari, nire txikitako sarari datzen nion abesti bat, ez du ematen baina hola da. Eta hori, askotan momentu horietaz pentsatzen, gogoratzen ziala, momentu horietako zakit, haurtzaroko momentuetaz. Zakit oso ondo esplikatzen nahi zen. Soie diala momentu goixoenak, baina karo, metafora egin una bestiarekin. Bai, haus. Askotan, aztu egiten zaigun hundi gatozen, eta zeintzu ginen txikia ginenean. Eta
Atzean uzten dugu ginen aurra, tamalez, gehiagitan. Askotan, eta askotan ikuste dituzu argazkiak eta esatezu, pues ze ondain nintzen pasatzen. Antes molaba, esatea, ez? Thinking abestia eta galdetuko izudan azkena. It's not what I think, it's what I feel. The distance is everything, but free. Ez da pentsatzen dudana, sentitzen dudana da. Distantzia da guztia, baina aske. Esan nahi dut, distantzia da Guztia aske izan ezik, ez? Aske izan ezik. Nikat bansa daukat, Inigo. Baina nahi gustatzen zaidan gehiago beste esan nahia. Horregatik itzuli dut nahi duen bezala. Antzekoa da. Azkenean. Pues distantziak zaudeten erlazio baten zaudenean, askotan distantzia dena da, eta batez ere etzea aske. Aizue, hauexek letrak, 4 minutu arratsaleko 6etarako, Sara Zurzan 1000 esker, eta bagoaz gauero jotzera. Bueno, prest daude Sara eta Inigo, eta abesti honekin agur esango diogu gaurko programari, beraz, aio entzuleak eta Inigo eta Sara nahi dezuenean.
Hauxe izan dira Sara eta Chopin. Eta bagoaz, eskerrik asko denoi. Bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.